hautsetik hasi egun ilunetan, guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Dena nahi dut zurekin, dena zure alboan, dena hautsetik hasi egun ilunetan, guztia hobetzen duen kantu bat bezala zara. Lasai hasi zen eguna, baina orduak aurrera joan ala jendea pilatzen hasi zen atzo hemen landako gunean. Eta aurre ikusten genuen bezala Zetak taldearen estandak bildu zuen jende gehien. Ilara luzek Peio Reparazekin egoteko. Eta jende ugari bulego, izaro eta edo pirritx, porrotx eta marimototxen estandean, guraso maite, seme alabekin bazatoz, pazientzia ekarri. Baina berezienak agian agur esatera etorri direnak. Untza taldeak azken kontzerturako sarrerak ditu salgai. Eta euren azken azoka izango denez, kamiseta berriak egin dituzte azken biraren datekin. Eta Esne Beltzak ere iragarri du azken bira taldeari agur esateko ordua iritsi zaio, baina lasai hori uste genuen berritxarrak agurtu genuenean eta urtero hementxe jarraitzen du taldeak bere estandean Durangon. Agian paseotxo bat emango dugu gero, estan horietatik, ea zer kontatzen diguten. Eta ea zer erosten dugun, aurten ez ditut erosketak azken unera arte utzi nahita. Baina aurrengo orduetan hemen egon beharko duzu Julen kieto parau. Gonbidatu garrantzitsuak ditugu eta Moxal eta Kadira taldekoak etorriko dira. Xabier Mendigurenek oso latza izan da liburuari buruzko galderak erantzun beharko ditu eta Gaizka Txamizorekin eroiaren mintzoa izango dugu izpide. Esaidazu zer espero duzu geroaz. Pobreziaren izurria. Eguneko egitarauari begiranago eta ikusi dut ordua Arkaitzkanok ulu egiteko bolondres bila liburu aurkeztu behar duela. Baina hau ez altzuten pasaden urtean estan batean hilda topatu. Hori kontatu zuten Labankada podcastean bai, baina eskerrak fikzioa den. Zer ote litzateke Durangoko azoka Arkaitzkanoren libururik gabe? Gabeturik jarraitzen du bart Durangoko azokan gertatutakoarekin. Gaurko egunez duela urte bete estrainatu genuen Labankada podcasta. Bigarren kafeak Uxu Errazkin editore eta Nerea Loiola idazlearekin egindako thrillerra. Izenik ez, baina... Bueno, nik ez dizuet hau eman ados. Euskal literatura iluna zela esan zuena, etzebilen oker. Eta etzen duela urtebete izan, baina gaurko egunez ekitaldi garrantzitsu bat egin zuten Euskal Herrian. Gaurko egunez, 1980an, korrikaren lehen edizioa helmugara iritsi zen. Azaroren 29an Oñatin hasi eta Bilbon amaitu zen abenduaren 7an. Denda fisikoa jarri dute aurten korrikakoek azokak irauten duen bitartean Zumalakarregi bi helbidean. Badakizue korrika egitea garrantzitsua dela, baina are garrantzitsuagoa dela korrikaren logoa daraman arropa janztea. Durangoko azokaren eragina landakotik haratago nabaritzen baita. Argiak ere eliza inguruan jarri du inorrezta ilegala postua eta artisau azoka ere lorten dute urtero. Eta arabidean topatuko duzue irudienea. Zinemak ere baduelako bere tokia Durangoko azokan.
bete egin ziren Gure zirkua heldu da, edo Bidasoa 2018-2023 dokumentalen emanaldietan. Eta gaur ere jende asko bilduko da aretoan. Bideoklipa da aurkeztuko dute goizean. Euskal musika estenan gaur egun gazteen artean ezagunak diren artisten bideoklip entzunezko lanen hurbileko aurkezpena izango da. Non egindako lanari zein artistak izandako ibilbideari buruz hitz egiteko tartea egongo den. Loa eta Laia telesail musikatua ikusteko aukera egongo da, edo sustraietatik eraldatuz haur eta gazte literaturak genero berdintasunaren eraikuntzan nola eragiten duen azaltzen duen dokumentala. Agur hartzai ikusiko nukenik gustora. Gorbeko azken hartzainetako bat elkarrezketatu du Julen Zubietek, edo Kimuak eta laburmetrada saioak film labur dut ikusteko. Baina gero-gerokoak, esan bezala hemen emango ditugu hurrengo orduak. Gogoratu irratiaz gain gure aurpegi zoragarriak eta azokako irudiak zuzenean ikus ditzakezuela Facebook, Twitter, YouTube edo Twitchen. Pentsa, hurrengo orduetan bigarren kafe ikusten baduzue, gure kamerei esker ikus dezakezue zein den une lasaiena hori aprobetxatzeko. Ez da hauntzaren gauerdiko ez dula. Eta barka dizagutela gure Twitcheko jarraitzaileek gaur ezkarelako Twitchen behar bezala konektatu, baina konponduta. Ja bagaude, ezta? Entzuten gaituzue eta ikusten gaituzue, bueno, zuzenekoaren kontuak. Ba hori, bigarren egunari ekiteko irrikaz gaudela, oraingoan ondo bidean arazo teknikorik gabe. Ez gogorarazi, maite duta beharrean, maite duteza ekarriko duteta. Bueno, zerbait prestatzen duzun bitartean. Bueno, goiuri. Hasi diramen labankadak, Hasi egin beharko du, haserretu baino lehen, ikasleak iristear daude, eta erreferente ona behar dituzte. Ongi etorri bigarren kafera, ongi etorri landakora, ongi etorri fantasiaren unibertsora. Ba, gure kafe makina martxan da, abenduak 7 ditu gaur eta Durangoko azokak bigarren eguna du, osteguna da, ongi etorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Zuekin jaun Andreok, Julen Goikoetxe hor begozo, egunon? Baita zuei ere. Zuekin Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak zenbagarrena duen ere ez dakit, baina baten bat. 680. Goizak 10 eta 17 minutu, abenduak 7. Ba, gu hemen 3 zuekin hurrengo 2 orduetan bat egiteko preste. Naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Goizeko 10:19 zuzenean gara landako gunetik, Durangotik, aste guztian hariko garen bezalaxe gogoratu bihar ohiko ordutegian, gaur bezalaxe 10:00-tik 12:00-etara, asteburuan zertxo bailu egiteko eta gauean parranda egiteko, bueno, motibo gehiago izateko 12:00-tik ordu bietara hariko gara. Norbaite pentsatuko du, brometan ari da eta, bueno, bai, brometan ari naiz. Edo ez. Aterik etzai ezer itxi behar, sekula. Nik atzo kontatu nuen Durangon egiteko 6 egin behar nagusi nituela. Bata zen, bigarren kafea egitea egunero. Egin duzu. Bigarrena zen, esan ezinekin kontzertua jotzea. Egin zenuen. Hirugarrena zen, postal koleksionistekin kontzertua jotzea. Egin zenuen. Laugarrena, iruko sushi afaltzea. Hori hori ez dugu lortu. Eta ez dugu lortuko. Bosgarrena, parranda bat egitea. Akaso, egingo du. Egin duzu? Ez. Eta sigarrena, beste parranda bat egitea. Bi parranda egitea? Bai, Bueno. atzo lehenengo eguna izan zen eta 6 egin behartetik 3 eginda daude. Bai, baina atzo parranda egiteko ez genduen, Ez. Traktore bat ikusi nuen goizan da pentsatu hori gauerako beharko dugu etxera heltzeko. Eta bai, eskertuko nuken traktorea, baina tira. Goiuri, bai ez da dezakezu iruko susin ez dugula jango beraz. Ezin dut hori gehiegi esatea litzateke. Bai ez datu ezaket, naiz irratiko lankideok aurre ikusten genuen egunean ezingo dugula sushi afaldu, baina egun horretan beste zerbait afalduko dugu. Eta uste dut gure lankidea den Iker Gurrutxaga ari dela gomendioak eskatzen jendeari, baina bide batez gure entzulei ere eskatuko diego. Ostiral honetan afaltzera joan nahi dugu naiz irratiko kideok Durangon. Eta Iruko sushi izeneko jatetxean ez dago lekurik. Guretzako behintzat. Bale, beste egunen batean probatu dugu. Etxein, guai, ostiralarekin ari gara ingo. Iker Gurrutxaga ez zaitu urrutira joan, itxoin pixka, hemen gauza seioaz ari gara. Da ber, ea entzuleren batek proposatzen digun lekuren bat ostiralean afaltzera joateko. Hor gabiltza, ea ostiralean non afaldu eta non ez afaldu, eta nire zalantza nagusia oraintxe da, ea Iker Gurrutxaga gaur eguerdian 12 partean nola egin behar nagusirik ez duela, ea pasadaiteken aurrez aurre iruko xuxitik eta bertan aztertu, ea badugun afaltzeko aukeraren bat, Iker? Egunon. Egunon deizela. Esango dizuet gauza bat, eta da, atzo irukotik pasan nintzenean esan nuen. Eta sartu eta aurrez aurre galdetzen baldin badut, akaso baiet. Akaso baiet, Claro, pentsatu nuen hori, baina gero pentsatu nuen, Goieruri galdetu gabe ez dut hori egingo. Baina joan gaitezke agian mikrofono hauekin, ez? Osea, sartu gaitezke kasko eta mikrofonoekin. Eta akreditazioekin. Eta, kaixo. Afaltzeko ostiralean lekua baduzue? Izan daiteke. Beste aukeraren bat ere esan didate. Bale. Bai, baina... Bai, ez, gainera, erantzuna izan zen, hain top ez dago ez dago ezer. Horrela erantzun zidaten. Baina joan gaitezke beste batera... Bai. Eta beste egun batean sushia bazkaltzera, adibidez? Mesoi barriako etxerriankak oso goxoa daude, adibidez. Nire lapur errota. Baita kroketak ere bai. Lapur errota esan didatu oso ondo dagoela. Sarreran dago, askotan pasagara handik. Bai. Ez gara konturatzen baina dago. Bueno, ikusiko dugu zer egin. Iker Gurrutxaga segituan despatxatuko dugu, baina Iker atzo ikusi zenunetik, zer ikusi zenuen zer gustatu ditzaizun? Atzo ez zuen egia esan, nahi baino gutxi ikusi nuen. Akaleiaren big kantu ikusi nituen, sekulako energia, eta hori gainera bate baino gehiagok transmititu zidan zerbait izan zen. Eta, bueno, zuek ero oso ondo, inigo. Uste nuen Julen boikotatzen ari zitzaizula unen batean, baina... Bai, nunbait, lehenengo kantuan nire koroak etzen ondo entzun. Hemen egi guztia ere esan beharra dago. Egia da. Diskoaren orkezpen boloa da, lehenengo boloa, eta badakizu ez, lehenengo izaten da sekuentziak eta aztertu, gero bajuarekin zegin guzun, gero eta azkeneko gauzak koroak. Eta hor, bada ez ikusiak kantuan, abiko jeraik egindako bigarren ahots edo ahots principal zoragarri bat, eta hori betetzea zinezkoa da, hemen koro batzuk egin barko dira. Akaso ni ere ez nintzen ari Iker indar guztiarekin kantuan, hori ere esan beharra daukat. Baina, tira, gero ikusi ditut hainbat bideo eta nire ahotsa batzutan gehiegi inkluso entzuten da, baina... Horre ere arrazoi eman behar dizut, ba. Bai, Horre ere arrazoi eman behar dizut, baina, bueno. Eta gero, zer ikusi nuen horretan, benetan harrituta geratu nintzen, zelako orain arte nire talde inondik inora, nogenekin. Zer, barketu? Nogenekin. Etzen orain arte inondik inora nire taldea. Zara dut, nire estiloa, nire zakuan sartuko nukena. Disko berri asko gustatu ditzaidan, eta zuzeneko ikusita gero, ja bigarren olako beste diskoan nahi dut, ja kontzertu oso bat, ordu betetik gorako kontzertu oso bat, hasi eta buka ondo disfrutatuko dudala uste dudalako. Atzo nogen benetan, bikain aritu ziren, goizeko 11:00 irekiera horrek duen guztiarekin, bikain aritu ziren. Iker Gurrutxaga, eskerrik asko gero arte. Eskerrik asko gero arte.
Eta guk bixi-bixi maite dutak eta maite dut ezak egin behar ditugu. Julen Goikotxa, zine zure maite duta? Motx-motxean esan da, niri maite dut Durangoko azokak ematen didalako aukera, urtero, urtean zehar beste inon ikustez dudan jendea ikusi eta gurtzeko. Hau da, ez dakit ikaskide izan dakoak, musikaren munduan ezagutu dudan jendeak, urte guztian akaso ez gara ikusten, baina Durangon topatzen gara, ia urtero, etortzen baldin bagara behintzat, eta maite dut, horixe, 5 minutuko bat ere balio zuten izketaldi hori, baina beste aukerarik ez dugu izaten urtean elkarrekin egoteko, eta horixe maite dut. Goiuri ez Eizalandia, zein da zure maite duta? Taloak. Urrezko lingoteak. Egon esan genuen bezala. Nire maite dut ez da atzo agertu zen, jakineren nolabait bagenekien, baina esperantzaren bat bagenuen, Donostiako Altxerri Taberna itxi egingo dela, ez bakarrik Altxerri Taberna eta Altxerri Galeria, arte galeria, biak. Jabe berriak zituen, jabe berriak behintzat kudeatzaile berriak eta kontzertuak egiteko konpromesu horrekin ari ziren. Ez da egite, uste dute jasak Donostian eta Euskal Herrian zentzua galtzen duela Altxerri gabe, jasaldiak zentzua galtzen duela Donostian, jazaren tenpulak ezpalin badaude, buruan ditut ordu txikitan eta oharkabean nola amaitu dezakezun Altxerrin trago bat hartzen asteazken buruzuri baten eta piano ura jotzen, nola ikusi ditzakezun musikeneko ikasleak jam session flipante batzuk egiten, edo eta nola edozein lagun atzerritik etorrita ere ikus dezakezun edo lor dezakezun zuzenan ikustera Altxerrikoek tartetxo bat egiten dietelako bertan dagoen Yamaha piano horren inguruan kontzertu bat eskaintzeko. Uste dut euskal kulturak oso une gozoan bizi du legun hauetan hemen Durangon, baina Euskal Herriko batean Donostiako hirian dena plastikozkoagoa da, Altxerri ezpalin badago, eta hori da nire maite dut eza. Ikaragarrezko galera baieztatu digute, eta norbaitek pentsatu beharko du zerbait autogestiotik, naiz eta ekimen pribatutik izan horrelako kontzertuak, arte erakusketak gauzatu eta instituzioen erabateko utxunea sentitu duten horrelako tokiekin, naiz eta hemen diagnosia asko zabalagoa litzateken. Hariko gara lasaiago horren inguruan, baina hori da nire maite dut ez da gaurkoan. Eta orain ere zalantza, gure lehen gonbidatuari maite dut askatu behar diogu edo ez? Pres baldin badauka, bota ezala. Anot mintegia, egunon? Egunon. Zein da zure maite duta edo maite dut ezan, nahi duzuna? Bueno, zeren inguruan. Nahi duzuna inguruan? Jo, bastako prepareta. Bizitza ezin zabala. Bueno, orden ez dakit, lar zabala, ez dakit. Izan daiteke zintako mikrofono bat esaterako. Izan daiteke, claro, baietz. Bai, maite dut, bastakit, pi jarbin distorsio pedala. Boia, frikikin iten hasita. Bastakit. Zora garri, hoxe da. Anoten maite duta. Goizeko 10:27 bagoa saioa abiatzera. Egunon guztioi Durangotik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Horrelaxe abiatzen da nabar izan zitekeen edozein munduko txokotan zinema jaialdi batean estreinatzen den autore film baten soinu bandaren abia puntua. Kredituak ikusi eta lautadan Mongolian hartzaiak badabiltza historio bati bidea zabaltzen. Ez da kasualitatea, zinea gertu bizi baitu nabar bakarkako bere proiektuaren 3.
ale den honen arduradunak. Moxalen azken disko hau bakarrik egindako disko bat dela esatea, ez dakizu zen egia den ordea. Lagun asko zinguratuta eta leku ezberdinetan grabatu du Anot Mintegiak bere lan berria. Kontraste handia aurkituko du diskoa entzuten duenak. Nabar osatzen duten 10 kantuetan eta bestien izenburuek ere arreta ematen dute eta ia paisaia sonoro horretan norberak bidaia dezake iruditeria zabal batean. Gitarra pedalak, looperrak, zintako mikrofonoak, zintakoak ez diren mikrofonoak, lagun asko, paisaia sonorotan oso trebeak diren lagunak tarteko, Anot Mintegiaren Moxalen lan berri hau sortzeko. Egun honetan gitu, horri bigarren kafera berriro, Anot. Egunon. Bueno, denetarik dago nolabait esateko, aipatu dudan paisaia sonoroiek sortzeko bidean, tartean, teknologia asko eta arima asko. Zan daiteke, badago la dikotomia bat, lantze prozesu horretan, ze arima badu eta era berean arima horren bila, lanketa oso sakona, ez? Bai, zuk esan duzu moduen, parte asko deko, evidentemente, parte humanotik, nire lanketatik, baina gero beste pertsona batzuekin kontaktatu eta elkarlan aitzeko gogotik eta hortatik asko deko, eta gero bai badekola, bai bada produkzioa bera, ekoizpena bera garrantzitsu den disko bat. Hainbat kolas moduko bat da askotan, modura eginda da bestiak eta gero bai badau, una especie, makina moduko bat hori dana biltzen dagoena, bai. Bide batez eta egunero bezala egin behar dugu aipamena, goizeko 10 erdiak dira, zabaldu ditu ateak Durangok eta hemen badatoz, ehunka eta ehunka pertsona Durangoko estan guztiak hartu eta lehenengo erosketak egitea. Beraz, egunon guztioi, baita hemen fisikoki gure parean zareten hori ere eta ongi etorri Durangora, Anota, ipatu dugu sarreran bakarrik egindako, bakarkako disko bat dela esatea. Egia dela, zure proiektu personala da, baina era berean lagun zahar eta berri izango nuke gehientsunak lagun zaharrak direla proiektu honetan dabiltzanak. Hor daude, Ainara Legardon, Aitor Etxebarria, aipatzen nuen lehen, paisajistikaren erregetako bat ere bada bera eta oso koherentea zen, kolaborazio hori. Anariren kolaborazio hori, gero entzungo dugu dagoeneko aurrerapen kantu izan zen hori. Miren Arbaiza, Jaion Ortiz Zarati, Joseba Belenuar, jende asko egonda proiektu honetan, eta horregatik esan daiteke bakarrik egindako lana, baina oso ondo inguratuta eta oso bila edo egindako lana, ez? Bai, lehenengo diskoa egin nuenean, lehenengo lan luzea, kolaborazio askorekin asko guztat idea hori. Abestiak oso zabal planteatu eta beti dekot buruen, norekin, norantza jo, ez dakit uste dute aberazgarria, divertidoa, beste batzutan reto bat moduen da, bai. Esan daiteke horre, aipatu du, sonidoa oso landuta dagoela, eta landuta dagoela pixka bat obsesioraino, gauza batzuk nabarmen dulitezke edo sentiritezke entzumenez, beste batzutan ez kara flipatuko bideoklipek ere txibatu dizkigute bat gauza, hor ikusten dira ez mikro ezberdinen erabilera, estilo ezberdineko mikroen erabilera zure ahotsa bigarren ahotsetara eta eramateko, horrek ematen ditu tekstura bereziak, leku ezberdinetan grabatu izana, bada oso disko heterogeneoa, neurri batean, muinak ezagutzen dituenarentzat, akaso entzulearentzat oso homogeneo bihurtzen dena ere. Baina, zuk esan duzun moduan oso heterogeneoa da, zentzuen iturri ezberdin asko deko zela, testura ezberdin askokin, eta gero, hor esan dutena, grabe dugut, parte batzuk niretzean lanketa gehiena, baina gero Mizeren eta lokalean bebai, Aitor Etxebarrian lokalien beste parte batzuk, eta gero hori dana batzen da, astebete eta pikuko prozesu baten Tiopete Estudiotan Jose Lastrarekin. Eta hor emoten da, heterogeneoa dan hori, homogeneizetako prozesua, bai.
Paisajistika hori, iruditeria bat nolabait entzulearen burmuinan sortzeko gaitasuna duen diskoa dela, eta ipatu dut ere ez dela kasualitatea, akaso nik lotura hori egitea, jakin badaki delako anot mintegia, eta entzuleak ere ziurrenik jakin dezake, zinemagilea dela, realizadorea dela, ikusentzunezko arloan lan asko egindakoa dela. Sorkuntza prozesu horietan, zuk irudi horiek badituzu buruan, anot, edo sortu eta gero ikusten dituzu edozein entzulek edo nik neuk ikusi ditzakedan bezala? Barkatu. Bai, nik sorkuntza prozesun eneko esango dekotesena buruen ideiak, baina bai, ideiak irudiak parkatu oso argiak, baina bai giroak eta oso zerbait badago nik zuk esaten duzunez. Niri sinema asko gustatate, sinemako musika asko gustatate, soinu bandak eta asko entzuten ditut eta ezagutzen dutez, eta bai badago, igual ez irudi konkreta, baina giro baten sartzeko, bai. Eta sorkuntza prozesu horretan, aipatu dugu, teknologia guztia, luperrak, lanak, espazioak, nondik abiatzen dira kantuak, anot? Eta hau izan liteke, berandu xamar egiten den galdera bat, ez, hirugarren lana da, badago ja prozesu bat, baina ez dakit hori mantendu izan den, modu ezberdinetan sortzen dituzun, gitarra bat hartuta abiatzen diren beti eta gero hasten diren tekstura horiek? Modu ezberdinetan, zuk esan duzu modu naiz da hirugarren lana izen beti dauz gauzek inkorporatzen dizenak, eta gero eta gehiago, eta beste artista batzukin kolaboretako aukera izan dutenien, Ainaragaz, Aitorregaz, eta ikesten beste modu batzutara sortzen. Orduan, abesti bat sortu alda, edo nondik batzutan da, hemen diskoan badau, abestiren bat dela, hori, gitarri hartu eta oso klaro abestia sortu, beste batzutan hasi alzala ritmo batekin eta ritmo horrenganin garatu abestia, soinu konkretu bat, mobila, ez dakit. Oraintxari nintzen, baiestatzen lankideekin, zehatzuzken nuen ia estandetan barrena ibiltzeko aukerarik izan, eta zalantza sortu zaitea viniloan bazegoen oso viniloaren zakot den diskoa. Aiet esan diturenek ez da? Eta nik indot hemen faio aztote karriona, ez tekot eskuetan. Barkatu. Bueno, enaz konturetu uste dute... Oso goiz igual, irratire, eta... Bai, goizeko saioek goize dute, bigarren kafea hartuta etorri bar dela ona. Ez dut hartu handino. Bueno, entzuleak eta Durangon dabilenak nahiko balu disko hori zein estandetara joan behar duen kontatuko diogu, anot? Ze galdera bide batez ere botako dizut, bada oso vinilon entzuteko diskoa, bada oso goitipera entzuteko lana esango nuke. Hombre, zaila da gaur egun, eta orain dela ja denpora batetik, hori nolabaiteko tendentzia hori dauenik ere pentsatzen norbaitek disko bat hartu eta zorik entzungo duela hori, baina bai, justo disko bai bada igual, ordenari eta garrantzi berezi bat emotzat oraingoan, eta bai badau pentsatu osorik entzuteko A eta B, manera. Eta esango nuke horratzak sortzen duen erdia agudo frekuentzia horietako zumbido hori ere eskertzen duela lanak, ez hor badagoela, aipatu duan sonoridade horretan ez, viniloaren joan etorri hori oso ondo doakion disko bat, ez? Bai, hombre, izen liken niri guztetat, ez akotxartien soinu zikinek edo esango dugu, edo ez oso, eta apureten ez dakia oso ondo nundi datorren, samplerrak, muestrak, eta horretariko asko dago, vinilo sampler asko dago diskoan. Erotu liteke entzulea jakin nahiean nondi datorren soinu bakoitza. Anot mintegiaren moxalen lan honetan Goiuri txatean esan digute, Goiuri, ez dizkiozu atzoko galderak egin behar, denei galdetuko zenizkionak, bai, arrazoi duzue. Inigori aztu zaio. Lehen galdera egite aztu zait, baina ordenak kasu honetan ez du emaitza gehiagi eraldatzen, ezta? Ez, diskoan bai, baina... Hori da, diskoa goiti berantzun behar da, baina galdera itzuli purdika ditzakegu. Galdera zen, lehenengo galdera izan behar zuen, baina betira ez da ezer pasatzen, ea Durangoko azokarekiko duzun lehen oroitzapena zein den? Lehenengo azokarik lehen oroitzapena? Jo, ez tekot, ezin dut esan lehen oroitzapena, izango zen oso txikitan eta badekot, hori de txikitsua izan eta ezin zarela heldu, lekuetara esango dut, igual. Baina oroitzapena, lehenengo oroitzapena torri dana da, baten etor ginen ora, bastakitza audienzen ez dakize disko aurkezten egon ginen, eta orduan irratiak zeuden, beste leko bat hor goitik,
eta egin genuela hor akustiko bat. Oh. Zarata, Danagaz, beste irratiak, topera, arratzalde basan, eta bai, hori etorriate burure. Bai. Eskerrik asko, txatari, horrelako gauzak gogorazteagatik. Hemen ez diegu kasurik egin gaur, hasi gara zangala traba xamar, baina badiote hemen dena ongi, atzo jipoitu zuten txiste txar batengatik. Ez, barkatu Julen mikroa itxita dauka. Izan ziteken. Izan ziteken, baina ez. Ez da kasua. Julenen muturan ikusten duzuen hori, zorigaitzeko mastin batekin izan dako topaketa baten ondorio da. Badakizu hemen, hanboto pare-parean dugula, oso gertu dugula, eta negu partean hartaldeak eta gordetzeko mastinak izaten direla, eta Julenek mendi buelta egin eta mastinekin topo egin, eta bere arazotxoak izan zituen, baina ondo zaude Julen, okerraga izan ziteken. Bai, noski izan zitekela okerragoa. Hemendik esan dute, nire maite dut atzo deskubritu nun saretan Inigo jotzen nogenekin jo Inigo edozeinekin jotzen do. Eta diote alderantziz da gorkan, nogen taldeak edozenei usten dio jotzen. Kontatu beharra daukat, hau izan zela atrakoa manu armada esaten den horietako bat. Nik postalekin kontzertua bukatu nuen, postal kolezionistekin, maninduan gitarrarekin, teklatuarekin, harmoniken zorro hartuta, Julen beste traste pare batekin laguntzen, eta antxe ziren sofan jarrita, eta nondizatozte da, bukatu berrita, begia, jo guekin, eta holaxe gertatu zen, eta holaxe jo genuen, baina, gero vinilo bat oparitu zidaten oso sinadura bereziarekin, gero xeago denbora lima daukagu, kontatuko dizuedana. Hemendik kaixo, egia da, altxerri zepena, goiuriz dizkizu galderak egin behar, txatari hemendik besarkadatxo bat, jarraitu gauza kontatzen, baina guk anot mintegi alaizera gurtu egin behar dugu, eta gurtu aurretik, Durango kazokarako ze plan, ze aspirazio, nik kontatu ditut lehen anot, nire 6 egin beharrak Durangon, ez dakizuek zureak garbi dauzkazun buruen. Nik azoka niri askotan koinziduten dozte, nire lan epoka haundiarekin, kasu honetan gainera diskaren aurkezpenatori, nire asmoa gero kontzertu joko dut, gaur 6etan, plateruenan, asmo eta egongo nazoin, egun osoa Forbidden Colorseko estanien, konbidatzen da jende guztitu hurbiltzera, kuriosidade bat badeko, edozein duka klareko zeguzdanak, eta gero kontzertu ezeiretan, eta denpora libre gitxi eideko, Inigo, egit esan. Ni peirukon gurota faldu, baina ikusten dut imposible dela. Igual, gozaltzera joan morgo du. Hori. Gauzat esan baizut, gaur goizean Julenekin kafe hartzen, aritu gara, gaur ondo antolatuzkero, akaso, bazkalostean, xista labur bat egiteko denbora eta guzti izango dugu, eta gero 6etan hautsenera joateko, eta hori badago planetan, eta behin planetan dagoela galdetu beharko diogu, zuzenek hori nolakoa izango da, ze diskoa entzun dugu, eta diskoak, geruza asko, eta ipatu dugun, sormen sonor hori guztia, hau nola trasladatzen da zuzenekora? Momentuz, bakarrik noa, eta da oso lasaia izango da, oso alderatute diskoaz, oso minimalista, momentuz hola noa. Eta gero, asma proiektu bastea da, baina gaur hemen izango dena hori izango da, bai. Luperrak intzoaz edo bakarrik? Luper barik. Ados, beraz... Baina, lup batzukin bai. Bueno, hemen galderak egiten jarraitzea legoki guke, baina uste dut, luper barik eta luper batzuekin hau zer den jakin nahi duenak, gaur arratsaleko 6etan hurbildu behar duela hotxenera. Anot mintegia, mila esker eta gero arte. Eskerrik asko. Agur. Amarak eta 53 ditugu goiuri, esan genezake gaur atzo baino jende gutxixiago dabilela? Niri hala iruditu zait, baina ezin jakin egia esan gu atearen ondoan gaude eta jendea sartu egiten da eta segituan urruntzen da gu handik eta beraz ez dakit musikaren plazan, barrenkalen, jende asko ote dabilen,
Baina ikusiko dugu, atzo ere bigarren, esan genuen ez, bigarren olatu bat iritsi zela 12 laurden gutxi huelta horretan, eta beraz gaur ere agian horrelako zerbait gertatuko da. Ume eta gaztetxo batzuk ikusi ditugu, baina uste dut oraindik euren golpe-golpea ez dugula bizi izan, edo akaso ni kontzentrautan ebilen hemen eta albotik pasa zaizkit. Egia da, aurten ikasleen goiza azokako bigarren egunean izan da, badakigu Hego Euskal Herrian ikastetxe askotan zubia egin dutela, eta orduan ikastetxeek ez dutela txangoa antolatu aurreko urteetan bezala, jai eguna zutelako hainbat eskoletan, beraz, ian hori ere nabarituko da, gero galdetu beharko diogu Gerediaga elkarteko beraiek ziur zenbakiak dituztela eta gian badute sistemaren bat horrela adimen artifizialarekin kalkulatzeko zenbat jende dagoen momentu honetan hemen barruan. Bestela Unai Elordi Hidalgo gure kolaboratzaileak sortuko die. Bai. Goizak 10:45 minutu dituen honetan aurrera egingo dugu, gure hurrengo gonbidatua segituan agurtu behar dugu. Eta hementxe gara, naiz irratian zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez da gorpu makilatua, bai gorpu makilatua, makilka jo eta txikitua. Erioa eragin arte, bihurrikatu, jipoitu, zanpatu, zigortua. Exe egin arte, zurratu eta izorratua. Baina orain, mai gainean datzan gorpu hori, gorpu hotzori, gorpu hil eta akabatu eta erail eta murtxikatu hori, oi mirarien artean mirari, bere iobitik irten berri da, bere hilkutxa utzi berri du, iarritik jalgi berri da. Filmetako zombi beldurgarrien gixan, edo Elizako Kristo gurutziltzatuaren moduan. Jose Arregiren eriotza, torturak eragindako eriotza, eta haren gorpuaren argazkin kronika kontatu du Xabier Mendigurenek oso latza izan da liburuan. Oso latza izan da, lau hitzeko esaldi hori, ongi baino hobeto ezagutzen dugun noizbait zizurkien bizitzeko aukera izan dugunok. Orain Mendigurenek lau hitz hori milaka gehitu dizkio. Liburu bilakatu, esaldia zaratagoko historia kontatzeko. Egunon, Xabier, zuri ere galdetu beharko dizugu, zein den Durangorekin duzun lehenengo oroitzapena Durangoko azokarekin? Bueno, celebre xamarra da, ni beste garai batekoa naiz esan nahi dut. Nire gurasoak ez zeukaten hola euskal kontzientziarik eta hemin duten umetan ekarri, nire erderaz ikasi nuen. Eta orduan ni nire kasa euskaldun nintzen, 18 urtetik aurrera edo, eta ordutik daukat pixka bat Durangoren berri esan dezagun. Baina etorri, kotxerik ere ez neukan, eta etorri nintzen 23 urte bete berritan, goratzen ez 87ko abenduan zala, Euskaltzaindiek antolatutako antzerki sariketa bat irabazi nuen, eta esan ziaten sari ematea hementxe izango zala, eta orduan etorri nintzen, autobus, pesa dauka autobus bat, Tolosatik Bilbora doana herri-zerri geldituz, eta luze egiten da, baina hortxe etorri nintzen ni. Eta, ikusi nuen, azoka, eta, jendetza, orduan gaur baino askoz gutxiago izaten zen, baina hala ere jendetza, eta ez dakiz zer, eta ikusi dut, baina ez dut etorriko naizenik, pentsatu nuen nire artean, eta handik, 5 egunera edo, Elkar argitaletxetik deitu zidaten,
norbait bilatzen zutela editore izateko, eta ea etorriko ea lanean hasi nahi nuen bertan, eta lehenengo bileran bertan esan zieten gure enpresaetako zera bat, baldintzetako bat da, danok goazela Durangora, lehen egunetik bukaera arte han egon behar dagoela. Eta hori izan zen, goindala 35 urte, 36 garrena izango litzateke aurtengoa, eta, orduan, hoixe da, lehenengo harremana Durangorekin, eta geroztikoa. Eskerrak esan zenuen etzinela berriro ere bueltatuko. Horretik da, urtero, mentxe. Iraian kaleratu zen liburua aukerrez ez banago, eta nik daukat sentsazioa aian gure ingurukoek irakurri dutelako, bai Twitterren, Ixan edo argazki asko ikusi ditu dalako, sentsazioa dut behintzat oso arrakastatxoa izaten ari dela, harrera ona izaten ari dela, baina jakin nahiko nuke ea idazleak hori sentitzen duen edo haien ez hainbeste. Ez zalantzari gabe eta guztiz eta era bat. Eta gainera esango dizut, lehenengo momentuan, nik liburu asko dauzkat idatzita, nire bizialdi luzean, eta nire artean lehenengo momentuan dugu, ostras, lehen ez nuen nik gaizki idazten, eta guain arte zeatik ez du nik alako arrakastarik izan. Eta gero, bizitzak humiltasun pixka bat erakusten dizu, eta pentsatzen jarri nintzen, eta esan nuen, noski. Arrakasta hau zordiet Jose Arregiri eta gaiari torturari. Liburuan, Arregiz gain, Juan Cruz Unzurruntzaga eta Vicente Ameztoi dira protagonistak, edo hori esan dezakegu, eta entzuna dut Vicenteren alaba ikustean otu zitaizula liburuaren gaia, Bai, historia ezagutzen nuen, ezta? Eta justu, aurtengo martxoan, egun batean, nire emaztearekin nengoen Zizurkilko goiko Samilian eskolaren atarian, eta antxe ikusi nuen, Amestoiren alaba bere umea jasotzen eskolatik. Eta nire emazteari hasi nintzaien esplikatzen nortzan Vicente Amestoi eta nortzan Jose Arregi, eta oso komplikatua iruditu zitzaidan 5 minutuan dana ondo azaltzeko, baina historia hor buruan neukan, eta zen, baina hau kontatu beharra dago. Hau da, bizi izan zutenek, garaiura bizi izan zutenek eta gogoratuko dute, baina beste askok ez dakite, eta nik uste transmititu beharreko historia dela, historia ederra delako, ikaragarria da, bildurgarria da, baina hunkigarria ere bai, era berean, ezta? Eta, alaxi jarri nintzen. Bada pelikula bat dirudi, ezta? Han gertatutakoak bai prozesu guztiak, ez? Nola antolatu ziren, hierrira joateko, argazkiak egin, gero argazki horiek publikatzeko. Bada pelikula bat, baina errealitatea izan zen, eta errealitatea izan zenez oso kontatu duzu. Ez dakik gordin kontatu dudan, kontatu dut, ni berez ez naiz kazetaria edo saiak eragilea, fikzioak egiten ditu normalean, ez da, novelak, ipuinak, umentzako kontakizunak, eta kasu honetan ordea, erabaki nuen fikziorik gabe kontatzea, ez da, kronika baten moduan, naiz eta hasieran batez ere literarioki modu dotore edo liriko batean dauen kontatuta, ez da. Gaiak eskatzen zidan horrela kontatzean ikuste. Bada pelikuleroa, baina egiaz gertatu zen. Aurkezpenean esan zenen, ezin izan zenuela jakin argazkilarian hortzen eta taldeko mediku bat ere falta zela hori identifikatzeko, eta espero zenuela liburuaren argitalpenak jarriko zintuela harremanetan, edo informazio hori helduko zela zure gana. Iritsi da? Ari zait iristen, ez da? Egun hauetan jarri dira nerekin harremanetan, eta uste dut horietako bat jakingo dudala nortzan, badirudi hilda dagola, eta bestearen arrastoan ere banabil. Orduan, oraindik ere, libura bizirik dago, deitzen dit batek, besteak, kontatzen dizkidatean anekdota berriak, eta ez dakidana da, gauza horiek integratu ahalko ditudan edizio berri batean edo ez, baina oraindik feedback hori benetakoa izaten ari da. Liburuan aipatzen da, hasiera batean ez, egon zirela kezkak eta denak ez zeudela oso ados, argazki horiek publiko egitearekin, guretzat orain argazki horiek ikusi ditugula, urteak pasa direla eta Euskal Herriko historiaren parte direla, uste duzu argazki horiek aldatu zutela torturaren gai edo torturarekiko gaur egun ere daukagun kontzientzia?
segituko dut Bai, segi, bale, barkatu, musikarekin nahastu gara. Zuzenketa txiki bat egin behar dizut. Zalantzak egon ziren etzan argazkiak atera edo ez, baizik eta argazkiak nork egin zituen kontatu edo ez. Hori da, barkatu. Baina argazkiak, argazkiak egin zituztenek hori nahi zuten, argazkiak plazaratu, hain zuzen ere, tortura salatzeko eta frogatzeko. Ari zaretere esaten torturarik ez dagoela, eriotza naturala izan dela, da ez, hementxe daukazue froga, ez da. Eta noski, tortura, estamentu ofizialitatik eta beti esan izan zaigu, ez dago torturarik eta hau, eta, salbuespenak, ez. Guk badakigu, esan dute, dano daukagulako norberak sufritu espaldin badu, ezagun bat, lagun bat, lankide bat, ikaskide bat, bizilagun bat, torturatu izan dutena, eta badakigu hemen torturatu dela masiboki eta sistematikoki, eta modu guztiz krudelean, ez da. Eta salbuespenak izan dira, batzutan hori jakiten dela, hau da, agerian geratzen dela, ez da, hildalako norbait, Jose Arregi, edo Mikel Zabaltza, edo argazki nabarmen batzuk ateratzen dielako, Unai Romanoren kasuan bezala, ez da. Baina ez da, horiek torturatu dituztela eta besteak ez, bezik eta milaka torturatuen artean, batzutan nabarmenegia izan dela eta ezin izan dela eskutatu. Idazleari eta historiari meriturik kendu gabe, arrakastaren zati bat uste dut badela azalarengatik. Liburuarentzako aukeratutako azalarengatik. Egon dira zalantzak, beste aukera batzuk bazeuden, oso argi hasieratik? Nik libura idazten hasi nintzen momentutik nahi nuen hau izatea azala, ez da? Zeren libura idazteko ideia etorri zitzaidan momentuan, justu orduan txairakosketa batean ikusi nuen kuadro hori, erreproduzio txiki batean, baina lehendik ezagutzen nuena, eta kuadroa ikusi eta nik ez nuen Kristo ikusi, baizik eta Jose Arregi ikusi nuen, ezta? Eta geroztik irakurri duten guztiak bat datoz, ezta? Horretan. Ze espero duzu aurtengo Durangoko azokatik? Giro ona egotea, jendea mugitzea, gustora sentitzea. Azkenean, Durango rito bada eta jendearen egun pasa bada, baina ez dugu ahaztu behar, gu azkenean herri txiki bat garela, herri zapaldu bat eta kultura minorizatu bat, eta gure kulturaren biziraupenerako behar ditugula, bat, elkartzea, berotasuna, elkarrenganako estimazioa, berotasuna, eta kulturak bizirik jarraitzeko behar ditugu liburuak jendeak erostea, diskoak entzutea, eta alde horretatik espero dut Durango eder, jendetsu eta pozezko bat. Eskatu behar nizun liburua sinatzeko, baina gauza bat kontatu behar dizuet, sekretu bat. Liburua... Hemen ere lapurretan etzien, ibiliko? Ez nintzen lapurretan niri ez ote didaten egin. Ez dakit da. Badakizu zer dioten lapurreta egiten dionek. Atzo Jon Arretxeri onartu behar izan zion liburu handik lapurtu zuela erengo estandetik, eta gaur... Bai, egia da, Jon Arretxeren liburua erengo estanetik lapurtu nuen, baina oso latza izan da liburua erosi nuen iraian atera zenuenean, eta nirekin eraman nuen laneko bidai batera. Eta boltsa batean neukan, eta boltsa hori geratu zen Frantziko Reimseko katedralean. Eta beraz, liburua ezakit oraintxe zeinen eskuetan dagoen, baina nik utzi nuen Reimseko katedralean. Xavier, zure liburua Reimseko katedralean galduta egotea ere, ez da poetikanik urrun, ez? Ez, espero dezagun esku honetan egotea. Eskerrik asko, Xavier, gozatu Durango, azokaz, eta zuk esan bezala jendeak kontsumitu dezala kultura, eta jarrai dezala kontsumitzen Durango amaitzen denean ere. Bai, eskerrik asko naiz irratiko entzule guzti, eskerrik asko zuei, eta, konsumitzeko edo batzuk gaizki ikusten dute hitz hori. Esan dezagun, egia da. Kultura bizitzeko modu asko daude, bat da erostea, sortzea, irakurtzea, lapurtzea, eta, danak ere politiak izan daitezke. Eskerrik asko. Izan ondo. Haizeak betetzen du argia zarratxan, kordeak da
gabiltza egunero entzuten Iker Martinez eta Zaldi Errenaken arnasaldiak lanetik, eta Iker Martinez gurean izango dugu larumatean, okere ezpanaiz, eguerdiko ordu batak eta laurdenean, hain zuzen ere, prestatu duten dokumentala estrenatuko dute goiz horretan, 11:00 bertan, eta gurean izango da ordu batak eta laurdenean, dokumentalari buruz, lanari buruz, Durangori buruz eta dagokionari buruz hitz egiteko. Bertatik argi atera egin zazu egunero Ezagit, Julen zertan ibilidan azken tarte honetan, Goiurin esango nuke ateren bat zabali gutxi duela, Bai, lehen aipatu dugu bigarren olatua noiz iritsiko zen, atzo baino lehenago iritsi da, 11:00 dira puntuan, eta ez dakit ze gertatu den. Ate gehiago zabaldu dituztela, jendetza sartzen usteko, baino bapatean segulako freskotasuna iritsi zego. Freskotasuna ez. Hotza. Hanbotoko mastinak aipatu ditugu, baina hanbotoko haizeak ere badabiltza hemendik, Sekula gotza sartzen da, ate ertzonetatik, eta ez dakit... Nega, Julen, bihar egingo dugu aldaketa? Ze aldaketa? Ni jarriko naiz zure mailaren aldean eta zu nire mailaren aldean. Ez dakit, igual, berokia jartzerik izan oluk, Julenek, ez dakit. Alegiko da mutila eta... Ez dakit... Bueno... Kabitu zuen galtzetan, Goizeko 11:00 minutu bat, bagoaz aurrera hementxe Durangoko azokatik, bigarren kafe berezi honetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Galduta Matrixen, ez dakite gu ere zote gabiltzan galduta Matrix paralelo batean, edo mundu paralelo batean. Durangoko azokak baditu mundu asko, aipatu du lehen, agur esandako talde urtero topatzen dutela, aitzakia edo modu azokan izateko, hemen izango dira, euren 10. diskoa, edo 10. liburua estrenatzen edo orkesten dabiltzan hainbat sortzaile, eta izan badira, lehenengoz ari direnak, izan badira, akaso esperore, ez zutenak esperoko duela urte bete, Durangoko azokan disko bat orkesten egongo zirenik. Durangoko azokako playlistean dagoen proiekturik berezienetakoa da. Gauko jautxo eta burgesia zanpatu gaituzte bortizki.
Durangoko azokako proiekturik berezienetakoa izango dela entzuten ari garen hau. Berezienetakoa zergatik? Bueno, badelako 3 taldetxok osatutako proiektu bat nolabait esateko. Alegia, disko honetan 3 proiektu ezberdinek egiten dute bat. Eta eurek ikasleak dira. Egia esan, zalantza sortzen zait, musikan ezote garen denok beti ikasle. Baita hemen 10. diskoa orkesten dabiltzanak ere. Baina euren ikasle izakera, bada nolabait oso justifikatua. Zer esango dizuegu, musika eskola batean izen eman, bakoitza bere instrumentu, ahots edo danakoarekin ikasten hasi, eta proposatu diete, duela urte gutxi batzuk, kombo kontzeptua, taldean musika sortzen aritzea. Alegia, gitarrarekin akorde batzuk ikasi bai, baina gero akorde horiek uztartu behar direla bateria jolearen ritmoarekin, abesten duena ahots horrekin, pianoak beste konponketa bat egingo duen horrekin, azkenean produkzio musikala zari garenean, horretaz ari gara. Instrumentu bakoitzak zer egin, nola egin, eta guztien artean ze emaitza sortzen den. Hori bada ikasgai garrantzitsua, horretaz oso kontziente zen Ander Zubillaga, Irratsaionen laguna den gitarrista eta musika irakaslea, eta martxan jarri zituen proiektu hauek garena, garigabeak eta dekonbiz izan dira, eurek, ikasleek berek, eurek hautatutako izenak, eta izen horiekin Zubiak diskoa osatu dute. Ez da erresa hau dena behar bezala azaltzen, baina tira, gurekin ditugu Zurine Zipitria eta Nagore López. Eurak 3 proiektu hauetako 2 proiektuetako kide dira, beste kideak antxe daude, standean, diskoak eta saltzen. Egunon eta ongit, horri bigarren kafera bioi. Egunon. Bueno, azaldu dugu, eta esan bezala, ez da hain erresa hau guztia azaltzea, baina horrelako zerbait da. Iritsi zarete instrumentu bat ikastera, instrumentu horiek besteekin uztartzen hasi, guztia nolabait akademikoki, formazio prozesu baten barruan, eta bapatean hori joan da egiazko bihurtzen, joan zarete zuen kantuak sortzen, joan zarete zuen proiektuei izenak jartzen, eta hau da emaitza Nagore. Horrelako zerbait da, ezta? Bai, horrelako zerbait, bai. Azkenean, ni adibidez kantuan hasi nintzen, hasiera baten nintzen konbota puntatu, baina gero Ander lagunare badut kuadrillakoa, eta esan zian apuntatzeko, eta hor asko ikasten da egiten, pila bat ikasten da. Zurine, ez da egit, zuk ere urteak daramatzazun musika ikasten, esango nuke konbo horietara, musika talde ikastaro horietara, edo ikasgai horietara iristerako urteak zenera matzala musika ikasten. Pentsatzen dut izango dela, ez? Horrelako prozesu bat nolabait burua erabat irekitzen duen eta musika beste modu batera ulertzea albidetzen duen zerbait, ez? Bai, hori da, ni musika eskola honetan urte asko da makizkit esan bezala, eta hasiera batean proposatu ziatenen konboko partaide izateko edo eskaintza hau zegoela musika eskolan beldur nintzen. Baina, gero nintzen kontzertu bat ikustea eta ikaragarri gustatu ziren eta bertako partaide izatea erabaki nun. Ez dugu esan Isidro Larrañaga musika eskolako taldeak direla, hemen aipatzen ari garen proiektu hontan agertzen direnak, eta proiektu horiek bat egin dutela disko hau. Noiz gertatu zen, lehenengo aldiz momentu batean, klase horietan, ze klaseak dira, azkenen ikastera zoazte, norbaitek esan duela, nik badut kantu ideia bat, ez? Eta hortik abiatzen da, guazen hau osatzera. Nola gertatu zen hori lehenengo, nola izan zen? Nik uste konfinamendua, eskerrak eman behar dizkiola, ze, bertan Anderek proposatu zigun, klase bat eukitzea nola konposatzen zen eta ikasteko, eta hortatik, bertatik, nahi interesa sortatu zitzaiten, eta nire, lehenengo abestia edo konposatzen ikasten hasi nintzen pianoko irakasleakin, eta gero, proiektu txikioi, konboa bideratzea erabaki nun, eta, hortik hasi zen pixkanaka konfinamendutik. Bai, konfinamendutik. Eta kantu hori imaginatzen zenuen, modu batera, pentsatzu, pianoan konposatu zenuen, Zurine? Bai, hori da. Pianoan sortu zenuen kantura, normalean izaten dira, kantu soil xamarrak, lehenengo aldiz gainera, ez, pulsoa beltzetara eramaten da, klan, bazoaz kantatzen, eta gero hori guztia hasten da, ez, taldekideekin. Nola bizi izan zenuen prozesura? Ze nik askotan esaten du, sortzaileak sufritzen duela, kantua eraldatzen ikusten duenean. Sortu duen hortatik, gerora gertatzen denera, krisi batzuk ere bizitzen direla. Ez dakizun nola bizi izan zenuen hori? Ziren lehenengo pausa ematea pile bat gozatu ziteten, ze konposatzen hasi eta ni bentsat joera hartzen nun ezaguna den abesti batea, eta esaten nun, abesti hau ez de, honen antza dauke. Baina, gero
hasi gineanen Garena abestia izan zela konposatzen, ba bueno, lasaia zan, eta bide hortatik jarraitu dugu egia esan konbon. Ez du aldaketa asko euki, erabaki genuen abesti lasai bat izatea, baina bai ikusiet beste abesti batekin ez piano, zuko esan bezala, ba, pianoakin abesti lasai bat zan, eta gitarrak eta sartu dianen izugarrizko buelta eman zuen abestiak, eta emaitza oso politia gatu ala esango nuke. Mugarri, iritsi zen momentu bat non Anderrek proposatu zizuen. Aizue, kantu hauek baditugu, akaso besteren bat beharko da, eta hemen sortu diren 3 konbo hauek, 3 taldetxo hauek disko bat grabatu behar dugu. Ez da egite Nagore nolakoa izan zen momentura, eta nolakoa izan zen diskorako bidean egin beharreko lan guzti hori. Ba, guk printzipioz abesti eta erdi genuen bakarrik proposatu zunean, eta santzun bakoitzak 3 abestitxo presentatu bertzitxula. Orduan, azkenek, ez dakit zen denbora gutxian, beste abesti eta beste erdila ingenuen. Abesti bat bukatu eta beste bat sortu. Hoi da, bai. Eta, politia izan zen, diferentzia, bizitu ez genuen ze, orduan, asko gustatu zion esperientzia, gero bai lezotira jutia grabatzea, eta oso politia. Oiartzungo Lezoti estudioan grabatu duzu, Gorka Aurraren gidaritzapean. Bueno, hori ere izan da, estudio profesional batera iritsi eta kantuak osatzen joatea. Eta hori ere bada ikaspen bat. Uste dute estudio batera sartzen garen bakoitzean, musikariok zerbait berria ikasten dugula. Baina zuentzat, askorentzat behintzat, lehenengo aldi izango zen, Nagore, Zurine? Bai, niretzako bai. Bai, netzat talde batekin behintzat, bai, egia esan, abes batzakin tajun izan naizela abesti grabatzea, baina talde modun gure abesti pertsonala grabatzea propiok, bai, egia esan lehenengo aldia izan da. Garena kantu honek eman zion izena, zuen taldeari, Zurine, eta hor gertatzen da, sorkuntza prozesutik gero gehitzen direla, bai instrumentuak eta baita beste ahots batzuk ere, hemen esango nuke bat baino gehiago zaretela kantuan, ezta? Bai, hoi da, abeslaria Naroa, eta gero beste abeslaria, bai, ni naiz bigarren altxakita dituten. Eta hor ere, badago ez, olako, nolabait, kantua uzten joate bat, ez? Beste norbaitek abestuko du, baita zuk ere, baina pixka bat, oso norberaren zerbait sozializatzea, baina azken finean hori da ez, urte hauetan ikasten aritu zaretena, zuen konboetan musikari asko zarete, askotan bi gitarra elektriko, gitarra akustiko bat, bajua, bateria, perkusionista bat, bi ahots, behar du azkenean nolabait ez, taldeak ikasten arien jendori guztia bildu, eta esango nuke talde oso handi batera bideratzen dela azkenean kantu, ez? Bai, egia esan Garena talde nahiko partaidegea, eta, nik uste denak bere puntutxoa jartzela, eta hoxe gertatu dela Garenan ez, azkenen politia bihurtua denak bere puntutxoa jarri deulako, eta bakoitzak bere sentimentua jartulako. Eta handik Durangoko azokan gaur aritu zarete lehenengoz, goizeko txanda egiten, hainbat lagun etorri zarete, hainbat taldekide, asko zarete azkenean, 3 talderen artean osatzen duzuen proiektu honetan, nolako izaten ari da, Durangoko azokan zuen diskoa ikusi, saltzen aritu, eta esan dugu ez, euskal kulturaren ekosistema handi honetan, hain txikitik, hain berritik, hemen zuen burua ikustea? Pasada bat. Pasada bat azkenean zaude, ezagutzen dituzun abeslari taldeen onduan, eta zure diska hor egotea, pasada bada.
hortxe dauzkezuen, Nogendarrak parean, Janus Lester albo batera, Andoni Jokigi bestera, Untzatarrak ere pare-parean, Izaro hortxe ondoan, ez dakit, zurine, batzutan gerta daitekez, Durangora etorri diskoa saltzera, eta maite dituzun artisten diskoak erosi eta sinatzea, baina hori ere bada beste modu batera bizi den zerbait. Zu ere zerbait saltzen ari zarenean, zu ere bazaudenean, ez, merkatuaren parte izaten. Bai, ni guantxe, nagorekin komentatu, esan, ikusi ez Julen, eta gatu naiz behi da, famatu bat ondon dauket, eta nago oituta horta, eta esperientzia politxa izan da. Gure artista edo gure gonbidatu guzti egiten diegu galdera berbera, eta gaur ere ahaztu zait, Goiuri, edo orain ere ahaztu zait, zurinetan agoreri egitea, baina zerorrek egilezu zure galderare baita. Ea zein den Durangorekiko duzen lehenengo oroitzapena? Durangorekiko ez, Durangoko azokarekiko, ez Durango herria, agian beste oroitzapen bat izango da, baina azokarekiko. Ni duela urte pila bat lagunekin kuadrillakin etorri nintzen, eta bai postutatik, dana ikusi, erosketa gutxi batzukin, da duela urte desente, ja. Ez du jakin behar guain dela zenbat urtela zai, ez da beharrezkoa, urte asko, hori, osando. Ikusten aukera zoragarri bat dela berta etortzeko, eta gustatzen ezkizun, bai musiko, bai idazle, eta ikusteko eta behaiekin hitz egiteko, ez? Eta zeinekin hitz egin nahi dezu, urten? Adibidez? Galdera ona, hainbeste dia. Bitu, onduan dakagu Janus Lester, eta nik enuen ezagutzen kilometrotan ikusi nun lehenengo aldiz, eta pila bat gustatu zian, eta nik uste diska eroriko dela. Lan beharria du Janus Lesterrek, akustikoan, zuzenean eta oso modu sonoridade berezian egindako lana orkesten ari dira, euren aurreko lanarekin batera. Aizue, bikote, gozatu Durangoko esperientzia ontaz, salmentaz Durangoko azokan egoteaz, lehen ere izan digu, Xabier Mendiguren kontsumitu baino, kontsumitu ere, bai, hemen saltzera dator artista, saltzera dator sortzailea, baina esperientzia asko bizitzera ere, bai, gauza ederrak gertatzen dira, artisten arteko harremanak, lehenengoz hemen daudenen harridura hori eta aspalditik hemen daudenen esperientzia. Beraz, gozatu guztiaz eta eraman etxera oroitzapen ederra, eta alba da disko kopuru majo bat salduta ere, hori ere ederra izango da. Eskerrik asko. Bizitza berri bat astera doa. Naiz irratian, bigarren kafea. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko autango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin.
Keep calm and bigarren kafea. Galdetu gabe erantzun ez da nahikoa, baino bazatoz. Bertsio asko den aldatu ni ere bai, bat gehiago. Egunero pixka bat aztu igande hontan, bizi osorako. Edozen lekutan, galtzen duzu harima, gorputz guztietan, zauriren bat istan. Edozen lekutan, zauriren bat istan. Goizeko 11:19 minutu entzun ditugu hortxe gure bigarren kafeako kolaboratzaile izan diren, eta ea honen batean berreskuratzen ditugun Kontxita eta Marimi, baina kuina hori oso berezia da, Goiuri ibilizelako korrika hartan, azken korrikaren edizioan, korrikako furgonetaren atzetik korrika, eta momentu oso berezia utzi zigun Kontxita eta Marimirekin, Goiuri. Berezia, bai, barre egin zenutelako. Eta ni entrenatzen ibili nintzen, furgonetaren atzetik korri egiteko. Barrez, oso itxusia, hori ez da korrikaren espiritua. Gure urrengo gonbidatu ere korrika dadil batetik bestera, lana lepo eta guke bixi-bixi eskara oin berarekin tartetxo bat hartu nahi genuen. Ez dizkigu datu ofizialak eskatuko, orainik ez dituzte izango, baina gu ibili gara hemen, ate ondoan garen honetan, atzo jende gehiago, gaur gutxiago, jende mota ezberdina, atzo familiak, gurasoak, umeak, gaur ikastetxetako gaztetxoak, denetarik, baina tira, Durangoko azoka martxan da, eta Durangoko azokaren martxa hori zemuzkoa den jakiteko Izaskun Eiakuriaga, Gerediaga elkarteko kidea gurekin dugu, Izaskun egunon eta ongi etorri. Egunon dan hori bai. Zer modu zabiltza korrika, hori bai? Harineketan, bai. Hainbeste kilometro ez doaz egiten sekule, bai. Gero asko garajetik egiten dut, Claro, ze publiko artetik hemen ni asko ibiltenaz balkoitik balkoira, prentzako balkoitik, prentzako balkoira, eta karo, araño joateko beti ni garajetik joatenaz, harineketan. Trukoak, sekretuak. Bueno, guatzo kaletik ibili ginen tarteka, atzo momentu batzutan, bai, egia esan... Atzo ibili alzan kaletik, baina gaur euria gazda ez dakit pasea esango dut zuen, hobetik. Naiz, euriarekin orain arte jabetu, Julen. Begiratzen duzu egunoren amaieran, mugikorrean edo, zenba pauso ematen dituzun, egunoren bueltan, hemen azera eta aurrera. Kendo inaban, lehen eukiten aban, baina gero esaten aban, noi ez, gero obsesionaten hau, 10.000 joa zen edo zer da, kendo inaban. Igual Durango azokan New Yorkeko maratoia, konbalidatuko luke ez da? Igual Durangoko azokan igual ipinita holan postuen gonaz. 10.000 baino gehiago egiten duaz zelako. Ziur baiet. Tira, Izaskun, zuek buru uste asko izango dituzue, buruko minak, gehiegi. Sentsazio hemen lanean ari garen ontzako, guk ere baditugu gureak, bapatean kable batek ez du egiten, portateri hautzarekin lertu edo, txakaldu da eta horrelakoak. Sentsazio ematen du Durangoko azoka badoala, zoragarri, oztoporik gabe, arazorik gabe eta gozo-gozo egongo dira, baina, tira, bigarren eguna gaur eta trena martxan da behintzat, ez da? Bai, eta ni postunaz pilo bat, atzo ezin izan nintzen egon ateak zabaldu ziranean, nire egitekoak beste batzuk izan ziralako, baina gaur goizean, ateak zabaldu diranean eta ikusi dodanean jentea sartzen eta ez gitxi, postu eginaz. Ze guk pentsetan gendun gaurko eguna, pixkat egun motelagoa izango da, egun atzokoa baino motelagoa izango da, baina gure balkoitik ikusten duzu eta dana da jentie. Eta momentuz goiza ondo doa. Atzoko martzan joango etedan esaten horren besterainoko ez dakit, baina nik ikusten dodan argazkiagaz oso pozinago. Atzo jardunaldia amaituta nola baitz, hemen jardunaldiak luzetxoak dira eta saltsa asko gerta daitezke. Hainbat artistekin topo egin eta horixe zuten buruan, ez? Gaur tope bihar lasaiagoa izango da, zuk diozuna ez, motelagoa baina eta guztiz ere, jendea badadil eta itxura honean. Bai, eta ez bakarrik landako gunean, aipatu behar dut, gune guztietako berba eginda, jentea egitarauari be erantzuten da bilela, eta horrek be positzela emoten dauzku, Karo, guk ez dugu bakarrik saltoki utz bat antolatzen. 275 ekitaldi antolatu egin behar dira eta kosta egiten da hori antolatzea. Eta ikusten dozunean jenteak erantzun egiten dagoela, horrek ondino pos handiagoa emoten dago, ez? Ikusi genuen atzo, ikusi ez, bertan aritzea aritzea egokitu zitzaigun, ahotsenean, aipatu du lehen ere, Julen Biko
teknikara aritu zen, nik bi kontzertu jotzeko aukera izan nuen, esan ezin eta postal koleksionistekin, aipatu dituzu gertatzen diren beste gauza horiek, eta egia esan, ahotsenean gertatzen den, trenaren paralelismo hori eginda, nahi lukete Euskal Herriko trenek ahotseneako txukuntasun, ordutegi, zorroztasun eta antolakuntza hori, ze gero abiaz eta beste batutaz ere hitz egingo dugu, baina hori ere bada, zenbat kontzertu, zenbat gauza, zenbat artista, zenbat aldaketa, eta ahotsenea badoa, txapa, geldialdi guztietara behar duen orduan iristen. Horrek atzetik itzelesko biharra deko, jentea ez da konturatzen, baina atzetik lan handia deuko, zupentzau, gune bakotxean, era horretara zorroztasun horrekaz jokatu behar izaten dugula, behitu, talaian bertan, hau da, areto nagusian, edo ahotsenea solasaldietan, 30 minututik 30 minutura aurkezpen barri bat daukazu. Orduan, aurrekoak atzeratzen badira, txarto gongo da trena, deskarrilatu egingo jaku trena. Orduan, han ibilten gara zorrotz, mesedez, aurretik eskatu behar jake, pantailan erakutsi nahi daben informazio guztia. Eta zupentzau, bakotxa bere aitaren da bere amaren edo dana dalakoaren semean labakara, eta hori dan hori, zuzara katearen amaiera zara, eta aurreko baten bate pixkat finez padabil, burua ustea handiak eta buruko mina handiak izaten dugu. Baina, zorionez, nik esango neuke naiz da gureak pasau, azoka egunera ondo heltzen garala, eta gero azkenean danak ondo urtetan dauala. Eta sortzaileek eta artiste beraiek ere nik uste dut badutela hori barneratuta, ez da? Atzo ahotsenearen kasuan ikusten genuen, ja talde bat amaitzera eta urrengo taldea ja dago estenatotik aldamenean, gauz guztiekin prestatuta, eta soinu teknikarien kasuan ere berdin zeukaten horlako txosten bat, talde guztien raiderrekin, eta zu iristen zinen soinu maira, eta ja bazekiten aurrela doa, eta aurrela izango duzu. Hori beharrezkoa da, eta artistak barneratuta izate ere ezinbestekoa da hori. Bai, eta teknikariek egiten daben lana, ez da ikusten, baina teknikariek egiten daben lana funtzeskoa da gauzak ondo urtetako. Eta hor egia esan oso profesional honak daukagu salbuan. Bai, ez bairi gabe, eta gero badago ez Julen, artisten arteko eta sortzaien arteko errespetu hori, ez jakitun bada talde bat, bera luzatuzkero urrengo taldea estuago ibiliko dela, eta orduan uste dut hor badagoela, ez, elkar ulertze hori. Bai, eta gero elkar lana bai, batek astu dau ez dakiz zer, da besteak dauko, eta besteak izten dutzo, eta besteak elkar lan hori be asko ikusten da alkarri laguntzeko gagozala hemen. Aipatu duzuzuk aurreko lanak hemen egiten direnak, ez dakit hau kuantifikatu daiteken portzentaitan, baina zenbat lan geratzen da Durangoko azokarako, eta zenbat lan dago egina dagoeneko, lehenengo egunean ateak irikitzen direnerako. Ai, ama, zelako galderi da hori. 180, 100. Bez? Erantzuna zehatza eta zorrotza. Bai, aurretik 180. Hori da, bai. Uste dut denok ikusi dugula, zifrak horiek zirela. Hori bada oso garrantzitsua. Egun hauetan, zertan aritzen zarete? Entzulea oraintxe gurera batu bada, Izaskun Eiakuriaga, Gerediaga elkarteko kidearekin ari gara. Durangoko azoka martxan jartzen da, 120eko lan hori geratzen da, oso egun gutxitan egin beharreko 120 ere bada, intentsitate handiko lan egunak dira. Zertan aritzen da antolakuntza egun hauetan, nolabait laburbiltzeko ze badakigu badirela, ez, fronte asko? Koordinazio lana da batez be, funtzeskoa, gu geuk, nukleoa edo esango dugu 4 persona garala, Gerediagako 4 persona garala, azokakateak izten da basanean gu gara azkenak hemen, gitxi gora bera gabeko 10-10 arte izaten gara, eguneko azken batzarra egiten dugulako. Batzar horretan, egunean zehar egon diran arazoak komentatu, aurrerakoak batzuk konpontzekoak bidean ipini, eta hurrengo eguneko prebizioaz jokatzen dugu, eta pixkat bakotxak lana antolatuta dauka, bakotxak badaki zein arlotan lan egin behar duen, eta pixkatanen artean komentatzen dugu hori. Koordinazio lan handia dago, komunikabideak atenditzea toketan jaku asko eta asko, gaur gainera komunikabide, nik esango neke Euskal Herriko komunikabide guztiak hemen dago zala, eta orduan elkarrizketak emon, eta elkarrizketak bideratu, eta informazioa bideratu, eta gero zaintza lan handia dago, detaile txikienape ondo urten daian, eta batez be, azpiegiturari jaokonez eta logistikari jaokonez, aparkalekuak zaindu,
estanen bateke arazoren bat badauka hori konpondu, ateak zaindu, horretan joaten jaku. Eta gero, gonbidatuak eta jatorkusanak, protokolo lanak, eta ongi etorriak emon, da, horri gauza guztia pebaitoketan jakuz. Lan asko du izaskun eiakuriak gaur, eta guk ez dizkigu minutu askoz gehiago kenduko, baina beste galdera zaila egingo dizut, balorazioak ezin dira egin bigarren egunean, garbi dago, baina zuek ziur nago koordinazio talde horretan lehenengo eguna atzo amaitu eta gabazia ari zinatela, nolabait ze traza hartu dio zuen aztertzen, eta galdera horixe da, ze traza hartzen ari zarete Durangoko azokako edizioni? Beitu, ninaz, lantaldean behar bada, musturre okertut ibiltzen dana. Bai, ez dakit, eseskorren edo ibiltzen dana neunaz lantaldean. Eta aitortu behar dut, atzo, atxedenguneko esofan jesarri nintzanean, irrifarrak urte ustela. Orduen, jazta horregaz dana erantzun dekozue. Ondo, lehenengoko egune, lehenengoko bespera eta lehenengoko egunak dira estresa ez, urrengoa. Baina ja lehenengoko eguna amaitzen danean ja beste modu batera gatoz lanera. Izaskun eiakuriaga Gerediaga elkarteko kidea, elkarteari, Gerediagari eskerrak eta segi gogor lanean, gozatu alden neurrian, asko gozatzeko parada ez, zertxo bai gozatzeko aukera ere izango duzuelako, eta jarraiteko dugunaetan, elkar ikusten hemen landako gune zoragarri honetan. Eskerrik asko zuen. Zaindu. Gaurko saioaren azken ordu erdian ari gara murgiltzen eta hementxe dauzkagu poliki-poliki gure azken gonbidatuak hurbiltzeko. Haizea, hotza eta euria, lehen ere, Iker Ibarluzen buruaren ahotan entzun dugu, 10etako boletinean, Euskal Herrian giroak okerrera egingo zuela egunotan, eta ari gara dagoeneko hori nabaritzen, baina, tira, helduko diogu fuerte azken ordu erdi honi, eta baita hurrengo lau egunei ere, Durangoko azoka dagoeneko giro gozoan murgilduta daukagulako, eta goxotasun horretan entzuten ari garen, Eraulen eta Pablo Zurutuzaren kolaborazioa duen Atike bera kantu hau, gure hurrengo gonbidatua preste dugun bitartean. Amaikak eta hogeita 12 minutu eta Izaskun eiakuriagarekin aritu gara, Gerediaga elkarteko kidearekin, orain arte Durangoko azokak eman duen hau baloratzen, uste dute nahiko modu grafikoan esan digula, ez atzo irriparra atera zitzaiola, bera muturroker xamar ibiltzen dela aitortu digun horretan, beraz bada seinale honet, eta uste dut atzo ere guk traza hori hartu geniola, ez, denok aritu gara, denok ditugu hemen sortzaile ezberdinak salmentatan, Goiuri Julen, eta uste dut denen sentsazioa ere atzo ona izan zela, ez? Uste dugu, baietz, baina behin eta berriz errepikatzen ari gara, lehenengo egunako izegi dela balorazioak egiteko. Hori bai, ilarak ikusi genituen, Ilarak ikusi genituen, jendeak nahi duelako
oraindik jendeak kriston balio ematen diolako bere artista gustokoenaren sinadura edukitzeari. Hori duela urte batzuk esaten zenez, galdu egingo zela. Hori galtze hartzegoela, diskoekin batera, sinaduren kontu hau, ja etzela inarrakastatxoa, zertarako nahi duzun sinadura bat, ikusi dugu Durangon, ez sinadurak jendeak nahi dituela, eta agian horregatik Durangoko azokako webgunean jarri dute ze artista egongo den, ze ordutan sinatzen, eta ikusi daiteke adibidez, momentu honetan, zein dagoen bere estanean sinatzen. Jakin nahi dezue? Bota? Venga, adibidez, Oier Gilan, dago, Goenkale 36-en liburuak sinatzen. Gotzon Barandiaran ere bertan, Arkaitz Kano, Kainakai abeslaria diskak sinatzen egongo da. Asisko Urmeneta atzo egon zen eta gaur berriro ere, bulegotarrakean daude, bulegok gainera lehengo urtean egin zuen bezala arbela erraldoidi bat jarri dute, beraz, ez dute beraiek diskoa sinatzen soilik, baizik eta entzulek ere sinatu dezakete arbelan, hau da, beraiek sinadurak jasotzen dituzte, sinadurak eskaintzeaz gain. Peio Reparaz ere momentu honetan badago, gero bazkaltzera joango da eta arratsaldean ugeltatu egingo da. Argazki batzuk ikusi nituen atzokoak artistaren zai, eta nola ilarak zeuden atzo hainbat estanetan, naiz eta estana erdi itxita egon edo artista ez egon bertan. Beraz, jakin ez eguerdian Peio bazkaltzera joango dela, baina arratsaldeko lauetan itzuliko dela diskak eta posterrak eta dena delakoa sinatzera. Ez dakit zer gehiago daukan, naiz pasa bere estanetik, agian viniloa ez dakit baduen, edukiko ditu 1000 gauza. Ane Lindane liburuak sinatzen dago oraintxe bertan, Peru Galbete eta Paskaliti goien diskak sinatzen, Ane Odriozola, Chill Mafiako Tuli eta Kiliki baita ere sinatzen, ETS taldekoak daude, Garmine Larrea, Gorka Armendariz, Igor Melchor, Jakoba Errekondo, Jose Mari Sarasola, Maiten Azormendi, Maiten Ormazabal. Nor ez dago Goiuri, agian aurrela lehenengo gokatuko dugu, sinatzen nor ez dagoen esaten aste bagara. 270 erakus maietan, jendea beharko da. Baina, guk esan egiten dugu, badazpada, Gatibutarrak ere sinatzen ari dira, Jon Arretxe sinatzen ari da, mesedez joan eta erosi liburu bat eta ez lapurtu, guk egin garen bezala. Mesedez, Etxebarria Aitasemeak ere antxe daude, Pasadenakoak, Jon Maia, musikaren plaza 64ean sinatzen ari da. Gomendi bat emango dugu. Zer? Gaur norbait kola egin behar badu, ilaran egon behar badu, arropa honarekin etorri, ze haizea bixi dabil, hemen Durangon, eta guri ateizkinetik sartzen zaigun bezala, atzo ikusi genuen gainera une batean, uztartzen ziren hor landako kanpoan, landako eta plateroen artean. Talogileentzako zegoen kola, edo hilara. Pello Reparazentzako zegoen hilara, eta esnebiltzako estanerako zegoen hilara. Beraz hor, zen une batean, beraz norbaitek gaur, hilara horietan egoteko pazientzia baldin badau, eta asmoa baldin badu, ondo jantzita etorri eta terkerekin etorri. Horiexek sinatzeko ditugunak, baina, sinatzen, ikusten, egiteko dozkazuanak, baina egia esan Durangoko azoka honetan nora ezean oinez ibilita ere, nahiko zer egin, nahiko zer ikusi eta nahiko zer gozatu ere egon badago. Bai. Bizitza oso bat eraikita tokatu denaren gainean urteak aurrerantza doazte ez dakit joan nahi dudan norabide berean aspaldi ez dakitze argi den sartzen iluntzen emaidazu eskuak etorri iparraldera arima guztiak zuzentzen dira
Goizeko 11:28 minutu iparraldera ez dakit, baina iparraldeko giroa bada Durangoko azokaren ingurunetan, uste dut Euskal Herri osoan, Ipar Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian, giroak behintzat eguraldiak batzen gaitu, mugatek banatutako bi herri hauek, eta denetan iparraldeko giroa dugu. Izaroren kantonekin egin ditugu azken minutuak, eta bagoaz aurrera gure hurrengo gonbidatuak ezagutzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zainduko nauena, zuzoik zinela, promesa ederrez tantzean, sartzean. Urtean zehar ere egiten da Durangoko azokan loratzen dena, baina erein beharreko hori prestatzea prozesu labur edo luzeagoa izan daiteke. Prozesuaren iraupen hori laburragoa edo luzeagoa izatea, hainbat faktoreren araberakoa izaten da. Suba joan denbora luzez egosten egon diren egitasmoak daude batetik, eta lapiko azkarrean 5 minutuan egositakoak ere badira bestetik. Denetik aurkitzen dugu, Landakoko estanetan. Apustu txikiren bat eginaraziko balidate, jarraian hizketagai izango dugun diskoa, soseguz eta urrats pausatuak emanez sortutako dela esango nuke, Kadira taldearen izen bereko lehen lan luzeaz ari gara. 8 kantu bildu dituzte Loreak, Aritzek, Aitorrek eta Oierrek, eta lehen abestetik somatzen da badela hor eskarmentua eta gustua. Esan ditugunak horrela ote diren argitzeko eta apustu asmatu ote dugun edo ez argitzeko, hemen txegitu gurekin Lorea Aritz Aramendi. Egun hon eta ongi etorri bigarren kafera. Egun hon, bai. Bueno, asmatu dugu? Bai, gutxi gora, bai, desamiko da. Bai? Bai, bueno, fase ezberdinak egon dia diskoan prozesuan, baina bai, Loreaten iduela 3 urte luzea seginan ja, elkarri abestia bialdiz eta feedbacka emanez bat abesteai, eta gero, azkeneko beste txampa bate onda, zeinetan orduan bai erabaki genuen diskoatea gartzala, eta Oier eta Aitor sartu, eta proiektuai beste martxa bat sartu jau azkeneko urtean, baina bai, abesti gehienak bazian duela 3 urte Loreatan juntatzen hasi ginenekoa. Behar du sortzaileak Lorea bere buruari muga bajartzea, da bigarren fase honetan disko alako doadatarako egin behar du sortzaileak muga hori zer itxiko baldin badu? Beharrezkoa izan da gure kasuan justo, ez da izan talde bat egunerokotasunin batu algarena, orduen bai izan da, urte honetan ebendureko behintzat lortu biogu diskoa ataratzea. Orain bai, ongoen bai izan da holan. Beraz, bi fase ezberdin banatu litezke diskonen sortze prozesuan, edo kantu hauen sortze prozesu horretan, zu bajukoa izango litzateke, lehen da bizikoa, Aritz? Bai, izango nuke baietz. Denbora gehiena eman diguna behintzat bai. Baina, bueno. Bai, talde baten hasieria ez da erreza, eta hori horregaitxik izan da luzi hau prozesua. Baina, bueno, ordo, mengaz, sakiboz. Ez dakit nik luzeago izan da lehenengo fase hori nik uste ez dela izan hainbeste suba joan egosten egoteagatik, baizik eta ezin izan deulako, lan hauzingatik eta juntatu eta hainbeste denbora batea egon, ensaio lokalik aurkitu eta gure soinu aldantzeko eta ez duelako hainbeste aukera eduki, eta orduan luzego, lehenengo fase horrek luzego jozigun bigarrenak baino. Bigarrenak erabaki nun ensaiatuko genuen, zenek joko genuen eta hori dena, bazkarrago jundaia, prozesu guztia. Kantuak sortzeko prozesu horretan argi zenuten abesti hauek banda formatuan, talde formatuan
egin osatu edo ondu nahi zen dituztela? Bai, nik hasieratik bakarka sortu izutaz kantak eta letrak eta, baina gero beti zentu izut bakarlari hori izati ez dela oso erraza eta beti nahi izut taldera eraman eta ustote kantuek beste dimentsio bat hartzen da bela eta horretarako beharrezkoa dela beste musikari batzune ikuspegixe eta asko aportatzen dugu talde lanak. Gogorra bada, erreza talde lana baina bueno, ustot kantuek bai eskertu da bela taldea. Akaso beharrezkoa da talde lan hori esaten duzu gogorra dela, baina proiektu batek forma hartuko baldin badu eta gero emaitzarekin gustora geratzeko behar da fase hori igarotzea beharrezkoa dauda talde elkartu, elkar ezagutu, musikalki ere elkar ezagutu, taldeari bakoitza zer eman dezaioken ikusi, askotan jendeak iturri ezberdinetatik edaten du, horiek uztartu, prozesu hori ere derrigorrezkoa da. Bai, da ez da erreza izan, ze nahiko iturri ezberdinetatik edategu, eta gero diskoan hori ikusten da, bai, kanta batzuk oso, zuin badago diskoan, nik nahi imaginatuko adibidez hasiera baten, baina gero taldeko kide ezberdinen gustuek eta eragin dabe, eta ondo, gaude. Nolako izan da, uztartze hori? Ez da bide asko, baina, ez da, nik uste azkenen lortu dula diskon agertzen dian edo estilo ezberdin guztiei koherentzia minimo bat ematea, bai denak dula oinarri nola baiteko pop rock bat, kantautore jatorri bat duena, baina saiatu gea, ni adibidez pertsonalki oso musika afroamerikarran oso zalea naiz, soula eta bluesa eta jazz asko gustatzen zaizki, eta nola baite oier teklista ere bai, eta sartu izan diteu, gure influentziak, denak komodo, nik uste sentitzeko toki komun bat aurkitu deula azkenean. Aipatu dituzu soula, bluesa eta horrelako estiloak, niri diskoa entzun nuenean, abestiak entzuten hasi nintzenean, berala etorri zitzaidan ez, toke hori edo bazutela, egitura pop rock oinarri batetik abituta edo, estilo horietan zu zeu abestien ere, eroso sentitu zara? Nik lehen beste talde bat eukin eban, Azalera eta San Roka, eta urrengo lanera ere bai ikusten eban beste, lehun hau edo, abotza beste modu baten luzidu alizeteko estilo bat topetie, eta influentzia geisha aukiotaz azken urtitan, Kiwanuka, Black Pumas, eta olako estiloko abeslarixenak eta Morgan bat, asko uste. Orduan, ez da erantzuten galderi, baina... Bai, badago hortiko. Hori bai erantzun duzu, baina guk gonbidatu guzti egiten diego galdera bat, eta etengabe ahazten ari zaigu, eta eskerrak gure txatean oso adi dauden esateko aizue, ez duzue galdetu. Goiuri, egilezu mesedez galdera, hau desastrea. Nik ezin dut gehiago. Ez dut galdera egin nahi, ja? Adin badaukago, Goiuri, gehiak hau zagaztu egiten zaizkidu. Boikota egiten diozue galderari? Atzo saioa hasi genuen, hemen Durangotik eta Goiurik erabaki zuen artista guzti, sortzaile guzti, galdera bat egitea. Lehenengo galdera izatea, galdera horixe. Eta hemen txeba, galdera asko egin ditu Julenek eta galdera hori ez. Galderak ez dauka beste munduko zer, galdera da, zein den Durangoko azokarekin duzuen lehen oroitzapena. Buf, ez dakit. Bardun badu beste munduko zerbait, Bai, zerbait badu. Ez da nierreza, ni berton bizina. Bolibar, amendik 15 minuturu da, orduan umetatik etorri zena Durangoko azokara. Ez dakit esaten lehenko oroitzapena. Baina, pardon, baleko emango dugu oroitzapen batekin. Edo zein, hori da. Nik ez dakit, oroitzapen erreala dan, edo atzo bertan nik inventatua, baina atzo amakin hitzaiten hon izan, da ni hasiera baten nintzen goatzen, baina kontatu zian, txikitan lehen itxezan tokin egon ginala, aitakin eta nire burua ala nola irudi batzuk etorren nahi dute. Lehengo tokikoak, baina ez dakit bani benetan oroitzapena ditu aldio dan horri. Oroitzapen asko izaten dira horrelakoak, kontatzen digutena eta ez hainbeste guk benetan oroitzen duguna sortzen duzu. Txikitatik gurasoekin da etorri izan dugu izan. Bueno, Aritz, Lorea, pixka bat bukatzen joateko, gaur da ahotsenean diskoa aurkeztuko duzuen eguna, ordu biterdietan, prest? Bai, prest. Bai. Txateak esaten dute, gertukoa balin bada, berari galdetu ean nun aldezuten bazkaldu. Egia da, eta ez da bazkaldu, da afaldu. Ostiralean, nun afaldu ezakegu naiz irratiko lankideek. Etxoina. Durangon? Bai. Bada, zer bat, argentino bat. Bale, perfecto. Oso ondo jaten dana, izena esnakorritzen. Lasai, vale, perfecto. Listo, eskerrik asko. Bukatu horretik, diskoa,
Non eskuratu daiteke azokan? Bukuru eta balio duteko estanean 28. zenbakian. Bertan egongo zarete gaur? Bai, egon gara oin eta gero 6-tatik 8 egongo gara. Esandako beraz, gaur goiz partean eta arratsaldean estanean egongo zarete eta ordu biterritan zuzenean ahotsenean. Oso ondo. Lorea Zuleka eta Aritz Aramendi Kadira taldeko kideak, mila esker, gurekin izateagatik eta ondo joan dadila. Arratsaldekoa. Mila esker. Pobreziaren izurria esan zenbat kutsatu dira, zenbat arima galdu desioen kriseiuetan. Zer esaidazu zer espero duzu geroaz, zer esaidazu zenbat daukagun kontra eta zenbat alde. Milaka eta milaka pertsona biltzen dituen hitzordua da Durangoko azoka. Kosta egiten da Barrenkaletik musikaren plazara joatea norbait zapaldu gabe, eta ezinezkoa landako kanpoan dagoen txosnan tragoa eskatzea norbaitek kolondoa zure saietxetan sartu gabe. Igandera arte ez dugu isiltasuna entzungo. Batetik, musika etengabe entzuten ari garelako, eta bestetik jendearen marmarra aditzen dugulako. Eta zurrunbilo horren erdian, etengabeko konbertsazioen erdian, Gorka Txamizo bakarrik hitz egin nahi du. Gorkak, barkatu gaizkak Txamizok, bakarrik hitz egin nahi du. Arrapazak hori bai ausarta. Heroiaren mina lana ikusteko aukera izango dugu gaur Durangoko azokan, arratsaldeko 5 okerez banago. Eta momentuz hausia da dakiguna. Heroiaren mina publikoarekin hartu emanean bakarrizketa bada. Metalezko barra hotz batekin dantza bat ere bada. Maitasun erromantikoari jake egiten dion eszenaratze gordina. Zuzenekoa, gezurrik edo erdibideko egirik gabea. Eta oraingoan bai egingo dugula lehenengo galdera. Dela zein den Durangoko azokarekin duzun lehenengo oroitzapena? Korratzen naiz, bai, hau esango da, seguramente. Ikastola garaian geundenean, zegoen Euskara talde bat ikastolakoa, eta bertan parte hartzen genduenok, urte baten Euskarako irakasleak ekarri gintuen, txango bezala Durangoko azokara, eta ezak oso bizipen polita daukate egun horretakoa. Gaur arratsaldean aipatu dugu, 5 dugu hitzordua zurekin, eta bakarrizketa dela aipatu dugu, baina baita ere hartu emana behar duela. Zenbat ematen dio publikoak obrari, zenbat eskatzen diozu publikoari? Gutxi. Bai, publikoa lasai etor dadila, nire lagun guztiak eta orokorrean beti inguruan izan ditudan pertsonak antzerkira datozenan, betiko galdera berdina da, baina ez duzu inora aterako, baina guk ez dugu ezer egin behar, ez lasai hurbildu, publikoarekin hartu emanean, interakzioan esaten dudanean da, laugarren pareta hori apurtuta dagoela eta beraiei zuzenean hitz egiten diedala. Beraiek erantzun edo ez, beraien autua da, ez diete zer eskatu behar. Maitasun erromantikoari jake egiten diola esaten duzu. Jake maitasun erromantikoari edo horri buruz daukagun ideiari jake alde askotatik egin dakioke. Ze zentzu hartzen du apustu horrek zure obran? Obran ikusiko duguna da pertsonaia boteretsu bat, ustezko pertsonaia boteretsu bat, eta esaten dut ustezko, segituan ikusiko dugu bere hauskortasuna, ez? Eta testua bera, esaten duan bezala, maitasun erromantikoaren inguruan hitz egiten du, oso testu goxoa da, xamurra, baina oso modu satirikoan kontatzen du pertsonaia honek. Eta segituan ikusiko dugu, nola bere satiraren barnean berabe apurtzen doan. Eta amaitzeko, nola pole dance koreografia batekin urtzen duen esan eta esan ez duen guzti hori publikoari. Hori da. Testua zuk idatzitakoa da? Bai. Hasieratik zenekien testua zuk idatzi eta zu egongo zinela goltzaren gainean, edo burutik pasazitzaizun beste norbaitentzat idaztea? Ez, nik testua hau idatzi nuen oso aspaldi, hainbat modifikazio izan ditu, baina oso testu pertsonala da, eta ez nuen beste modurik ikusten nik neukantzestea baino.
Modifikazioak eduki ditu estetika aldetik edo modifikazioak eduki ditu zure maitasun erromantikoarekiko ideia aldatzen joan delako? Ez, estetika aldetik, ez? Oso, ez dakit, antzesleok oso zorrotzak izaten gara gure lanarekin, gehiegi boikoteatzen dugu gure burua, eta lehenengo irakurketa batean ondo zegoena, bigarrenean ja ez dago ondo, hirugarrenean dena dago txarto, eta horregatik joaten da modifikatzen testua beste barik. Dantza egingo duzu? Bai. Dantza ikustaldi, dantza emanaldi bat ere badela esan daiteke? Bai, bi parte dauzka oso definituak. Batetik bakarrizketa, eta ondoren pertsonaia berdina ikusiko dugu beste kolore batekin, beste gauza bat eskaintzen. Hemen bai, esan dizaiokula entzuleari, dantzan behintzat ez dituzula jarriko publikokoak? Ez, dantzaren momentu izango da publikoak jaso duen guztiaren ostean gozatzeko, lasai asko gozatzeko eta beraien ondorioak. Hausnarketarako ematen duen gaia dela dirudi, ateratzen da jende antzokitik pentsatuz buelta bat eman behar zaiola barruan duen ideiari? Esango nuke bai ez, dudabarik. Hau oso gutxitan egin izan dut, egia esan, beti oso eremu familiarrean, sortu nuen lekuan bertokoei eskaini nien, gero herrikoan egin nuen jaialdi batean bebai, beraz beti oso modu familiarrean, eta izan dudan feedbacka beti izan da basuk diosuna, ez? Badela testu sakona, eta badaukala ostean zer pentsatu horren inguruan, zer hausnartu. Modu familiarrean esan duzu, Durango ere familiarra izan daiteke, baino familiako ez diren pertsona asko daude hemen landakon, jende asko etorri da gaur Durangora eta Durangoko azokara, pentsatzen dut, ez ezagun asko gerturatuko zaizkizula gaur arratsaldean ikustera, horrek poztasuna edo bertigoa ematen du gehiago? Poza, kriston, poza, bai, nahi nuke ezagunak bai, baina ez ezagun, aurpegi ez ezagun asko ikustea, nire testu hau beraientzako ere idatzia dagoelako, ez? Eta, ez dakit nolabait, ez nago gehiagik eskatzen Durango bezalako plaza, Durango bezalako plaza haundi horretan egitea, ez? Kontrara, plazerutza da, eta esango nuke ere bai, familiarra dala. Naiz eta azkenan Durango azokan ez dakit etxean bezala sentitzen gara askotan, ez? Eta balin badago entzuleren bat gaur bertaratu ezin daitekena, gerora ikusteko aukera izango dugu? Zera hau? Bai. Printzipioz ez daukat ez. Egia esan ez da kokatzeko ikuskizun erraza, oso laburra da, eta pieza laburrentzako zirkuitoak euskeraz, helduentzako, ez dira oso anitzak. Saiatuko gara mugitzen, gaurko esperientziaren ostean ere ikusiko dut, Badakigu beraz, zer espero duen gaizka gaur Durangoko azokatik artista bezala, baino galdetu nahiko genioke, kontsumitzaile bezala ere, badaukazu ez dakit buruan libururen bat ikusi nahi duzula, diskoren bat erosi nahi duzula, egia esateko, ez daukate zer berezirik ikusteko, paseo erraldoi baten nahi nuke, patxadas, saia izaten da, askotan ni segituan agobiatzen naiz, landakon 5 minutura ja urten egin nahi dut, baina bai noski, ez da aukerarik landakon egoteko erratu batez eta zerbait ez kontsumitzeko, ez? Ez dana dago hemen. Sekretu bat kontatu digute lehen, dela alde batetik bestera joateko, batzuk garajetik egiten dutela bidea, beraz oraintxe hemen gaude ate nagusiaren onda, baina musikaren plazara joan nahi balin baduzu, hoberena izango litzateke kanpotik egitea eta ez barrukoa zeharkatzea. Eta horrela, zatika ikusi azokaz, batetik bestera iristerako, ez da batera erresa izaten. Eskerrik asko, kontartitzagatik, bai, apuntatuko. Adi Durangoko azokako girorik bereziena garajean gertatzen ariko, Oi. Parking sessions. Ea, taberna bat jarri behar dugun parkinean. Ez bete egingo data. Garajea bete egingo da. Ez da ideia ona. Eskerrik asko gurera etortzeagatik, gure Durangoko azokako elkarrizketa express hauetara, eta animo arratsaldeko emanaldiarekin. Eskerrik asko gozatuko dugu. Mi esker zuei. Eskerrik asko. Gero arte.
Durangoko azokaren erradiografia honekin, euria dago kalean, jendetza barruan, fresko egiten du, baina kulturaren berotasuna ere. Bada gure artean, irudi honekin agurtuko zaituztegu, eta kainakairen gugan dago kantu honekin. Bihar arte, gaur arratsaldeko 4etan, Zebrabidearen txanda hemen gure lankideen eskutik, eta gu bihar goizean hemen izango gara, 10:05, Julen Goikoetxea hor begozo. Gaurko plana, betetzen dugun. Beteko dugu. Batez ere xistaren tarte hori. Bai, hori errespetatuko dugu. Eta hortik aurrera, gauzat esango izuko izan, gara, saio egitea, kirola egitea bezala da, Bai, saio hainbeste gonbidatu, kamara jarri, kendu, gonbidatuen bila joan, hau kirola mendire gotza bezala da. Goiuri Zizarandia, korrikako furgonetaren atzetik bezain beste nekatu zara? Ez. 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 Kirola Julenek egin du orduan. Orduan ere nintzen nekatu, Ez. Sasoia nago. Soberan preste bilago, entrenatu. Bagoa zentzule, bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara, naiz irratian, bigarren kafean, eta orain informazioaren txandakoa, arratsaldeko 4etan, Zebrabidea hemen Durangotik zuzenean, arratsaldeko 6etara bitartean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.